Laudioko jaien bigarren eguna da gaur, eta gaztetzearen aldeko bazkaria eta gero, parkean ari dira kuadrillak arratsaldea pasatzen. Laudio konkiz ekintza izango da orain, eta parte hartzaileei eta antolatzaileei galdetuko diegu ea ze moduzkoa den giroa. Bueno, Izaro Bergantza eta Iara Bilbaorekin gaude orain, haiek dira konkizeko antolatzaileetako bi, eta galdetu nahi dizuegu, zer da konkizaren gauzarik onena eta txarrena? Azken finean konkizeko bi talde gara, azken finean jalketako lokan lan egiten dugu, atzean dago lan pilo bat konkiza prestatzeko, eta azken finean hori, ez elkartasuna bi talden artean. Eta txarrena ze izango litzateke? Atzetik prestakuntza nabarmena dagoela, eta pertsona asko koordinatu behar garela, eta pikati asko daudela bebai parte hartzen. Joango bazinake konkizera, ze 3 pertsona gustatuko litzaizuke egotea zure taldean? Izan aldira, edonor? Hostia, ze galdera zaila ekipo. Vale, lehenengo Albina Stardust, Ainhoa Ramirez, pintxateko apurtxo bat, eta kapitaina Pablo Gorostiaga. Lehenengo konkizeko mitiko bat zeleta moduan, gero nire bilen guzuak adibidez, Olaia eta Jon. Iker Trujillo, izan dela lehenengo probako MVP, gero konkizeko Guido adibidez, eta Zeleta adibidez, kapitainona izan dela urte askotan. Lehenengo eta binera gauke nire osagarritzar, zerak kirolari aparta eta emozionalki laguntzen hau bat mendira goazenan eta holan. Gero Tasio, nire kuadrillakoa, zeratu terreno bat, eta gero Andrea, konkizeko Andrea, zer dauka esperientzia eta lagundu halko luke asko. Gartzene eta Batial. Paularekin gaude, bera ere konkizaren antolatzaileetako bat da. Paula, esango diguzu ze edabe mota prestatu duzuen hemen? Edari magikoa, bale? Asi, osasuntzua, frutita, limoi pizkat. Nahi duzu daztatu? Ez, momentuz ez, baina hau zaude, ezta? Baina hau edaten duenak irabaziko du? Bueno. Edo gehiago behar da? Gehiago behar da. Zenbat egun uste duzu edo gustatuko litzaizuke irautea bertan? Nire helburua izango ditzateke unifikazioa arte heltzea, eta ja bertan, alik eta urrunen, baina unifikazioa. Gutxi, 2 egun, porque soy un kakas. Ez dakit zenbat irangoko nuen, baina gustatuko litzaiak ebentzat, unifikaziora heltzea edo talba finala, baina unifikazioarekin nahikoa. Ardietan pentsatzen nebiltzen manaz, 3 edo 4 egun.